ia da aurten kanpasan eskolan, eta kontatuko digute beraien esperientzia laguntza planan. Beraien sufritu dute, zentroan prestatu genuen laguntza planan, eta bueno, kontatuko digute zer dute, eta ze ideiak dugu izkibute, bale? Hasiko gara ba. Egunan, apurtuak okatzeko gure eskola... Egan ditxatik, apurtuak, Ezkerraldean kokatzen da, Portu Aleteko herrian, hiru lerrotako eskola gara. Eta putzua... Ikastetzea definitzen eta batzatzen dituzten esalgarri batzuk, aipatuko ditugu hasteko. Gure herrian, eta gure eskolan, euskara ba, familien artean gutxi hitz egiten da, gehienak etzeko hizkuntza gaztelera daukate, eta Euskal Autonomia Erkidegoarekin konpartuta ba, gure portzentaia euskaldunen edo familietan euskara hitz egiten dutenen portzentaia nahiko txikia da. Zer sortzen dugu horrek, ba, familien artean adibidez, askotan komentatzen digute, ba, arazoak dituztela ere, ba, ikaslegi, laguntza emateko, etxean, gehien bat etxeko lanekin, eta honek ikastetzeari euskara erendatzea bermatzeko, ba, ahalegin, gehigarri bat, eskatzen dugu. Bestalde, aipatzeko, ba, ekonomikoki deprimitutako gune bat dela, izeka indizeak, ebaluazio diagnostikoa egitea da esaguna. Oinko basu batek kokatzen gaitu, eta ba, bideratzen gaitu den horrek, ba, ikastetxearen konpromisoa irakaslegoaren formakuntza alde batetik, formakuntza, etengabeko formakuntza horrekin jarraitzea, eta ba, irakasteko modu berrien bilaketa horretar bideratzen gaitu. Azkenean, ba, ikasketa kooperatibo honen, proiektu honen, barruan egoteko. Sartzeko arrazoiak, aipatu dako hori, irakasleen etengabeko formakuntzan, Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailaren kurtso hasierako ebazpenean agertzea esan parte, horrela uste dugulako ere bai, eta gure ikaslegoaren dibertsitateari eta behar izanei ba, erantzun inklusibo bat emateko. Prestakuntza talde pioneroaren bidea jarri dugu hor, ba, uste dugulako garrantzitsua dela aipatzea zela esan ginen, edo eskola modura proiektu honetan. Duela hiru bat urte, hiru irakasle, ba, labok emanak mintegi bateko mintegi baten egon ziren, dinamika batzuk ikasi zituzten eta beraien geletan martxan jarri zituzten. Urrek urtean irakasle gehiago gehitu zen, dinamika horiek martxan jartzera, eta ba, antzak gustatu egizizaien gustatu emaitza, eta ba, urren urtean ja eskola guztia ba, proiektua esatu dien. Gutxi gora bera, orten, ortengo gora kokatzeko irakasle berri mordo bat izan ditugu aurten, bi barne, eta kurtso hasierako goera gutxi gora berako eta ziklokak eta etapaka hori izan da. Hamalau berri, hamalau irakasle berri eta hogeita hamar irakasle bueno, zahar edo barzeuden barzeudenak ez dugu zen. Eta kurtsoan zehar egoera hori apur bat aldatu egin da bajak direla eta kurtsoak direla eta ba, azkenean hamazazpi berri izan gara eta hogeita zazpi ba, eskolan jabertan barzeuden horietako. Kurtso hasierako helburua egin da lehenuena sendotzea zen eta sendotzea fase horretan ba, kurtso bat aplikatzea. Pasan urtearen edo pasan kurtsoaren gainean, bukaeran, lago dure zen gure eskolara bebai eta guztiekin egon zen, ni ezin zen egon, baina. Eta aipatu zituen inbeste gauza, imaginatzen dut
imaginatzen dut entzun daukiko dituzuela inbestetan, baina, bueno, ba, komentatu ziguna gutxi gora bera hori da, bai? Iraileko bigarren astean, ba, irakaslego berriari azaldu egin beharko zitzaiola, zertan datzan ikakai proiektu hau, zeintzuk diren dinamika edo landuko ditugu dinamika horiek, eta, bueno, ba, estruktura basikoak, zeintzuk erabili ditugun maila bakoitzean, zelan, bai? Orokortze planak zer diren ere, azaldu egin beharko gindutela, edo? Eta pasan urtean egindako guztia gutxi gora bera, ba, guk behintzat jakinaren gainean egoteko, zer lan duen, zelan, eta ba, aurten horretan mugitu alizateko. Komentatu zigun, eta komentatu ziren bebai, komeni gara zela azalpenak, honen inguruko azalpenak, irakasle desberdinek egitea. Que cada vez encargo de explicar un profe diferente, bueno, ezin izan dugu hori asko beten, zaila da azkenean koordinazio aldetik, eta, bueno, abiarri hori, betea gara daukagu. Bebai komentatu zigun, zuzendaritza taldea, bueno, ba, beste irakasleen klasetan sartu ahal izatea, baimentzea, edo ahal egin hori izatea, guk beste klase batzuetan sartu ahal izatea, bertan planteatzen diren, egiten diren dinamikak, estrukturak eta zelan jartzen diren martzan, ba, zuzenean, ikusi ahal izateko. Bueno, mila kaso bidea. Link hau dut kasue, eta dut eskegin ingo dela, ez da? Bai. Euspena, eta bide ikusi nahi izatekotan, bertan izango dozue. Aurtengo erronka beraz, sendotze fasea zen. Naiz eta, bueno, ba, irakasle berri asko, hasi eta fasean hasi ginen, bueno, martxan jarri eta denok azkenean sendotze fase horretara heldu ahal izateko. Kurtzoko helburuak, bueno, ba, laguntza plana artikulatzea, guztion artean, batzordea osatu eta indartzea, hobekuntza plan hori martxan jarri, eta gure gelakoiko programazioetan txartu, dinamikak, estrukturak eta programazioetan txartatu, ahal izan zean denia. Proiektu orokorra hobetu zioan, eta datorren urterako hobekuntzak definitzea. Gutxi gora berako gure egutegia hau izan da, laguntza planeko egutegia hau izan da. Alde batetik batzordea, ziklokak edo maiak egin dugun lana, eta irakasle berriei planteatu zitzaigun laguntza plana bestean maiara, gutxi gora bera, jarri ahal izateko. Batzordeak bazitu nahi beste lan, laguntza plan artikulatu, ze fasean egon garen, irakasle bakoitza ze fasean egon garen ikusi, danok batera bukatu ahal izateko, gutxi gora bera danok maila berdinean, laguntza taldeak antolatu irakasleen artean, bai etapaka, zikloka edo mailaka, beharrezkoa gehien bat, ba, irakasle berri asko izan garelako, eta ondo etorri zegoelako martxan jarri ahal izateko. Zikloka edo maiaka, bueno, hor dut, kasuel, lehenengo hilbia betea, bigarrena, eta bukaeran, hobekuntza plana definitu, gehien bat, gelako karpetak eta orokortze planak indartzea izan da gure lana, maiaka eta zikloka. Eta gelako programazioak elkarrekin aztertu eta definitzea. Eta irakasle berrien egutegia gutxi gora bera, hasiera fase horretan, marko orokorra dinamikak, egiturak, zelan txertatu unitate didaktikoetan talde planak, eta ja, otsailetik, martxotik aurrera, ba, besteekin batera orokortze fasean sartu ahal izatea. Bueno, ber, antzekoa da, bai? Baina datak ikusita, egia da gero, dataren bat aldatu egin dugula, ez da, antzeratu egin gara esan dugula,
lana direla eta konpromisoak hainbesteko proiektutan mundura sartuta, baina gutxi gora bera, ba, hori da, gure prestakuntza plana berri ontzako, bai? Hiru saio bete ditugu, berritzeguneko aholkulariaren laguntzarekin. Lehenengo horretan marko kontzeptuala, marko orokorra, eremuko dinamikak eta lan plana adostu genuen. Bi hilabetera, autoinforme batzuk egin genituen, dinamikak zelan planteatu genituen ikusteko, zelan atera ziren gero praktikan, ze teoria ba, erraza da, normalean, baina gero praktikan ikusten ditugu hor sortzen zaizkigun arazoak. B eremuko estrukturak eta lan plana adostu. Eta azkenengoko sai honetan, aurreko estrukturen autoinformeak komentatu, zer zaitasun ikusi ditugu, zer gauzak atera diren ondo, eta ze eremuko lan plana adostu taldeko planen inguruan. Bi sinu ikusten dituzu hemen, ba, uste dugulako beste saio pare bat beharrezkoa izango dituela. Azkenean oso pilatuta giren azkeneko gehien bat, eta beharrezkoa ikusten ditugulako beste saio gurekin, ez du ikusten nahikoa izan denik gehien bat irakasle berrientzat. Egindakoa, ba, ikasketa kooperatibo batzordea, euskazu ekideak, ziklo bakoitzeko irakasle bat, ikasketa burua ahal izan duenean, langarra dela eta askotan ba, ezin izan darako egon, eta eskolako aukularia eta proiektuaren koordinatzailea gure artean daukazuela eta uste dut gero galderarik egotekotan gustora gantzuko zituela. Laguntza planarekiko lana, bueno, hasierako prestakuntza diseinatu, bultzatu, tutorizatu, eta zikloko kideen laguntzarekin, ba, ziklo bakoitzan, sendotzen fasean dagoen tutore bat izan dugu, lagungarri egin zaigu guri, irakasle berri bezala, dudak argitzeko, erreferente modura, gelako karpetak batekatu eta saltzeko, aurreko urteetan zer egin den, zer ez den egin ikusteko, eta, bueno, ba, irakasle berri bezala, guretzako laguntzan dira izan da, ba, sendotze fasean, ba, zegoen ja, murgituta zegoen irakasle bat, bintzat, gure laguntzarako izatea. Ondo egin dena, edo ondo egin duguna, uste duguna, batzordearen antolaketa, koordinazioan, ez da eskola handia izan, irulerrotakoa, bueno, ba, zikloka eta maiaka bereziki, hor bai, dugula indarrakur bat gehiago, zer horoko gehan nik uste dut zaiagoa dela, bai, maiaka eta zikloka errazago. Hasierako planteamenduak betetzea, eta irakasle berrien implikazio eta jarrera positiboa gorriz dago, eta hola nero zuna bat menduta, ez da nire irakasle berri izan dizelako. Ez da nire karasina. Baina, bai uste dugula, ba, bueno, ba, sartu egin den jende taldea, gaztea gainera, ba, ondo sartu garela dinamika horietan, eta proiektuan, bueno, lan polita egin dugula. Hobetu beharrekoa, gauza gehiago gertzen dira. Gure artean eduki dugun denbora falta, tutoren artean gehien bat, hainbeste proiektuan sartuta egon gara, eskidetza, bizikasi, nahiko, ikasketa kooperatiboa, azkenean hainbeste lekutan sartzen dugunean sudurra, ba, saia da, edo ondo eta sakon egitea. Proiektu baten zentratzea, jarraipen eman izateko, hobetu beharreko da bai, ba, burokrazia edo txikitzea, azkenean egia da, bai informeak betetzen, bai planak betetzen, hainbesteko proiektuen artean denbora asko pasatu dugula. Gelako karpetak hobetu osatzea datorren kurtzoari begira,
importante ikusten dugu gehien bat irakasle berriak zentrora heltzean informazio hori lehenen komunetik edukitzeko. Aurten biolako karpetak ez ditugu izan nahi izango dituen bezala, eta uste dugu ba, lehenen komunetik betetzea egotea aurteko aurrezurteetan egindako dinamikak, egindako strukturak, hoien evaluazioa, zer atera denondo, zer gaizki, planak, zer lan egin biden, zer arazo topatu ditugun, balearen gogunetik topatzea importante izango zintzatekela. Eta hobetu beharreko beste gauza bat ikusten duguna, bai irakasleen aldetik, bai berritzeguneko gure aurkulariaren aldetik, ze eremuan lantzeko denbora gehiago faltan bota dugula, hasieran dinamikak eta estrukturekin, gure ustetan gainera errazagoak diren gauza batzukin denbora eman dugu, baina gero zeren gurelantzeko ba, uste dugu bai helburuak, konpromesu pertsonalak, taldeko planetan, saien jarraipenak, zelan egin eta horren ebaluazioak ikusteko ba, denbora falta izan dugula. Eta, ba, antzerako parezit edo, zuzendaritza taldearen partetik, ba, ikasketa kooperatiboko batzordeko batzarretara joan alizateko denbora. Eskenean askotan ez dira egon eta uste dugu garrantzitsua dela be zuzendaritza taldea bertan egotea. Eta, bueno, azkenengo gomendio batzuk edo. Zentro bezala kurtzazierako harrera planean aeremuko dinamikak txertatzea, ez bakarrik gure karpetetan egotea, baizik eta harrera planean be sartzea. Irakasi berriekin prestakuntza lehen bailen astea, iraiaren lehenengo astean albaldin bada, lago planteatzen zigun, ba, bigarren astetik aurrera, azkenean iraiak okei, bildu ginen, uste dugu, ba, ondo egongo zela eta interesante izango zela, lehenengo astetik, ja bertan murgiltuta egotea. Gehien bat, ba, dinamika batzuk, bueno, ba, beti danik nahizta ikasketako operatiboan mobilitza zegoen, beti danik landu ditugun dinamika batzuk dira, eta adibidez batzuk esabutza jolasak izan daitezke, eta hori, ba, guretzako uste dugu, ba, iraiako irako ja berandu egiten zitzaigula, eta lehenengo egunetik martzan jarriako egituela ikasketako operatiboan sartuta egon, edo ez. Irakasleen artean klasetan laguntzeko aukera antolatu, batez ere, ba, eremu bakoitzaren hasieran. Besteen klasetan sartu izatea ikusteko zelan egiten duten, zer zaitasun topatzen dituzten, zuzenean guk praktikan jarri baino lehen, aurten ezin izan dugu egin. Jarraipen gehiago azken fasean, zer azkenean strukturak eta dinamikak, bueno, gure ustetan errazagoak dira gero talde planeko jarraipen hori baino, eta akurtso hasieran gogotzu hartzen dira gauzak, baina ja martxora heltzen garenean ja, bueno, ba, kostata egiten dira gauza batzuk, eta ba, uste dugu importante izango dela jarraipen gehiago edukitzea azken fase horretan. Eta bi prestakuntza saio gehiago sartzea lehenen bat dugun bezala, bai B eta C egunen ostean, beste prestakuntza saioren bat sartzea, gure lana ebaluatu izateko, eta ba, bueno, apur bat guztia aztertu izateko. Eta hori da, na? Bai, pues, alderak baldin badituzue, bestela, bero, ez? Pasatzen gara. Bale, jozen ahorein.